Y para la uno que venga de vuelta en Cruza de Kings joko honekin gure nafar erresuma handitzen gero eta gehiago eta mendik gutxi genuen aldatu berri genituela legeak eta ja mendik gutxira aldatzeko posibilitatea izango dugu, beraz lasai txipio ez dut ez dagoela inor nire kontra primeran Vale, a ver, zelan dagoen Leon gurekin, triste, Frantzia eskat, jatuta gongo da suposatzen dut. Goratu de reklamatalde zogula, Bizkaia eta abarra izan ditugu hemen Saint Paul. Frantzia, Dax, edo, Frantzia iparralde. Ez que non digute Frantzia iparraldea. Osea, ezin dugu reklamatu, lehen genukan Frantzia iparralde osoa erreklamatzeko aukera, baina, bueno, kendu dute, berdin dau, lasaitasunez. Menda hiltzate pizka bat matxinarekin eta abar. Nire partidan joan nahi zonuntz eta horren erruz Kastian ere kontra egin du. Ez dakit egingo dudan Jeidako zera hau errekuperatu beharko nuke. Eskau gure eske, a ber, lortuko bagenu fakto. Claro, hau egiten badu eta Gaztela gure alde egiten badu Alto Aragoi gure odoleko abiakatzen da. Orduan, txaron bardu pizka bat hau, hori izango da gure urrengo guda. Alto Aragon de facto reklamatzea eta lan oneri emango diogu. Edo bera geratuko da horrekin. Teri etorriko zaigu primeran. Baina momentuz denbora horrera eraman beharra dago. Holan Aragoi gure odoleko, osea, erregia gure odolekoa izango da eta holan jode. Hau ja, jainko hau ja dago, jaun hau dago ja zitzeko zorian. Bere ere bidaltzen badiogu oparitxo bat. Bia regalo. Bai. Train posik dagoela. Horrendik ezin dugu. Kauen zoz, 10 urte. Eta neuko 10 urteena. Kauen gastatu diruen bano. Kauen la leche. Deskontrolatu horretaz. Que fallo. Sitios buenos. Al primogénito. Que tenga hijos sin tierras. Osa, principios, seme nagusiari. Bueno. Kala, horregatik Aragon lortzen du erreinuak bere menpean kontrolatzea. Entonces ondo doa. Ez deskonturatu 10 urteena, me cago en la leche. Vale, segundo bat lagunok. Vale, horrentxe nago bueltan. Nago bueltan, barkatu. Jasa bat nabi aldi beren egiten eta ezinean. Ezin. Denetara, imposible. Vale, ordun. Matxina da izaten ari dira hortik. Odo. Bueno, lasai. Orduan, ea posik mantentzen diren. Justu legeak aldatu alizateko. Zakizin bat denbora la eman neskonek potera, baina bueno.
itxoin, igual bai jakin dezaket. Emaz, largo eta mabian gaude, largo eta mairuan, largo eta mabian, bere aita, hil zan, largo eta ostean, osea, 3 urte falta zaizkio. Hiru urte, 10 urte egoteko tronuan. Vale. Ba, ez dakit zein zen, bai, Aragoi izango da dugun urrengoko urratsa, Aragoirena. Holan beste arma bat izango dugu gure alde, laguntzen. Eta horrek ja eragingo du, bueno, pizkat, Gaztela ziurazke zeita gure kontra, eta Gaztela gure kontra egiten badu, Aragoi gu laguntzea, eta bar, espero, gutxienez. Zer gehiago, Paradoxeko jokoak daude orain zertan berapenetan, Steamen eta horrezu dut, Crusadekin dauka DLS bat dena egiten duena da partida, formata edo transformatu, gero, zein zen, Europa Universalizean jarraitu ahal izateko. Eta erosi egin dut. Beraz, hemen bukatzen dugunean partida, jarraitu ahal izango dugu Europa Universalizean. Beraz, ondo egiten badugu, gerorako oso ondo izango dugu. Bale, a ber, Benik gaitzen zaigu denbora atxo bat, zaitasunez hartu behar dugu. Lehoi oraindik gure kontra ez dago oso pozik. Zin dugu hau zupatu, ez da oraindik. Tipo honeta goil gudan ez dakin noren kontra, bez? Hauen kontra direla mengokoak. Aragoi behitu hemen, Aragoi guda deklatzen gaitu. Tarragona nahi dau. Ez dut behitu, onartuko digu justo. Vale, gure armadak. Ez direra sobran, hau ez dut neukan. Guztiz ahaztuta. No podemos, ¿qué me estás comentando? Hori izan da, nire, mina egin dira zoren txertan, bihotz polit honetan. Eta nori eskatuko dio laguntza. Eta daude hau hartzen. Eta nahi dute Tarragona. Joder, lau mila soldadu, chaval. Eta mertzinera jo batzuk beharko ditut. Daukan diru gutxirekin. Cago en la leche. Se txarto. Zakin nora egin irabazteko. Armada matxakatzen badigute akabo. Zer nahi dute egia esan da. Rey Pérez Ramón de Aragón está en guerra con Bosquita. Ya, mañas. Conde ladrón Rey Pérez de Ramón se convierte en el conde de ladrona. O sea, geratzen dira herriarekin, ezta? De Tortosa. Ladrona. Tarragonan. Ez dakit. Ai, hau madarikatua. A ber, nora egiten dugun hau. No sei. Ja orain dator hona objektiboaren bila. Helburuaren bila. Ez deko dirurik. Ai, 13. Mehatzi ere 3.000, 4.000 eta piko izango liratezke. Ez
Zakita, eragoen kontra gostatuko zaie. Joder, eta, claro, pizzagoen laguntzen diete. Vale, aski. Etorri. Zehatuko gara... Mero como gota mazazpi. Ez dute ez dira alduko, Eta ez badiratzen eta heltzen badugu, Tarragona ere galduko dugu. Osea, hori puta da, Ah. ¡Ah! ¡Qué mal! Me cago en la leche. Hori da nire lehengo falloa. Hau, horreintzen dago lehengo falloa. Me cago en la leche. Ah, qué fallo, chaval. Qué fallo, qué fallo, qué fallo. Jo, es que gaina 6.000 soldadu, tío, eta leon ez digu laguntzen, osea... Epa, sí, hombre. Estuko gara honetaz. Gurea zer da? Herria. Es que... Train honei deklaratuko diogu da. Gardeko dut, espada. Falloekin, alanda ere, falloak egin, gorde behar da partida, noiz baiten. Bada espada. Cago en la leche, que fallo mazorro zuen hori gogoratzen. Eta orain, oneri... Claro, orain ezin guda deklaratu... Dekogulako horre... zera. Ez dekogu inolako... Ah, bueno, ya, claro, horretaz aparte, egia da. Eta neukan hori oso. Ah, vale, eta diruaren kontua. Vale, eta orain bai. La guerra, Aragón de facto. Vale, eta orain laguntza eskatuko diogu. Aiei. Eta ni armada pizkat murriztuta ikusi da, baina bueno. ¡No! ¿Por qué, tío? Hostia, ezin dut, oza, benetan batzutan. A ver, segundu bat, lagunok. Lagunok, banago, bueltan, akatz batzutan, ezin diot ezer egin, nire errora izan da. Baina batzutan gertatu esaten dira errore hauek, eta ezin diogu ezer egin. Aurrera eman behar, lasaitasunez.
Zehatuko gara... Epo. Ea lehoi... Ja Frantzia zigu bez laguntzen, ja. Hori putada da. Zintzu dira. Eske hemen daukote kriston lioa da. Osea, dekote hor lio bat. Guztien artean. Hauek izan dira eskenengoak hau. Denia... Zara Deniako erregia zuzera? Zuri... Eta orduan nola bere jauna. Ah, hau. Vale, mengoa da bere jauna, vale. Argi geratu zait. Denia de facto. La Santa por Valencia. La Santa por Mallorca. Irlak lortu alditugu. Denia. Denia erreklamatuko diogu. Bai, eta laguntza eskatuko diogu gaztelari, noski. Nola ez. Gure mini armada honekin. Hauen soz. Vale, ongi. Eska raroa da, oza, benetan, nire dolekoa izan da menez laguntzea pixka raro egiten zait. Baina, bueno, Denia lortzen badugu ongi. Ja, hiek hori, matxinaretan dabiltzate. Iep, horra. Ona, eta ona. Eta zuk, ona. Hau da gure armada. Den duguna Nafarroaren izenean. Hostia, beste mia sortzireun. Txo, Castilla. Castilla. Hemen behan, txo. Dio. Castela. Dio. Vale, venga. Orain. Denok batera. De hori bai, jodo. Berranda bat azazpi benetan. En fin. Claro, azka ustu dira da guztia... Vale. Ah, hau da Frantziakoa. Vale. Hori izan Frantziakoa. Jodo. Bai. Eta hilain lortzen dugu Frantziaren laguntza alde batetik. Eta estetik Frantziako iparraldea erreklamatu dezakegu. Zai, imaginau. Frantziako iparralde osoa erreklamatu ahal izatea. Hori Frantzia aldatzen dugunean soldatu gutxirekin edo, izango da momenturik egokiena. A ver, pizkat gaina. Hor. Orain bai, Frantziaren laguntzarekin aragoi, ojito. Venga, fuera. Denia rapatota, guazen armadaren bila. Bueno, guazen zizkion soldadoen bila. Frantzia orain txeda torrera laguntzera. Beitu, 6.500 soldadu, 9.000 soldadu Frantzia bidaltzen dizkigu hemen maitasun osoz. Up! Horien kontra.
Mila soldadu eskaz dira eta. Eta hor da Frantzia hauen kontra. Egun dago eta mar badira horrelatzea. Hora katu hemen daude. Hale. Atoste Frantzia non dago? Minimatxina bat izan du hor. Bimia da areun, hauek bila. Zakit gure kontra bai, gure kontra badaude bai. Akatuko ditugu lehenik eta behin, denak batu baino lehen. Tama! Taska! Ole. Terein hauen bila. Este 2000 soldadu txar. Hau kendu digute. Vale, joango gara eskatzera. Lasaitasun osoz. Hauen bila. Badeko gula iaia irabazita hau. Landenia... Bolentziako dukatua daukanaren izango da. Hau eskatuko dugu. Alik eta harinen, klaro. Loro tamairu bakarrik. Eta orain, bera berriz. Hauen bila, az. Ba, ona, principios. Eskatkaina emon da. Ona jaitsi. Ja, zazpireun hor. Ainakatuko dituguna. Pumba. Eta nahin. Hau, amaituko dugu hartzen, eta listo, eta denia guretzat. Principios, baia. Eta hor dau Frantzia, moko gauen die. Hau, ja, esan dezakegu. Horrendik ez duen hartuko, fastidiate. Zandu hau. Saltatu egin, asaltoa egin, tio. Tren jera zita dago automatikoki. Irabazita dago hau, ofrecer la paz. Listo. Ba, listo, ba, hemen ikutsiko dugu gure gorko saioa, denia lortu dugu. Valentziaren abiakatu dena, Valentziako dukatuarena. Benken digute Tarragona, baina bueno. Hau izan da gorko saioa, espero zuen, guztuk esatea, guztuk esan bazue, badak izan behar zuen, eta horrengo arte lagunok, hau!